Kaixo eta ongi etorriak gure saiora. Gaur, alde batetik, Imanol Ibero izango dugu gurekin. Bera, Euskal Herriko nekazarien elkartasuneko Nafarroako lehendakaria da. Eta bestetik, Beietz taldeko ihar abeslaria izango dugu. Orain, has gaitezen saioarekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Albiste nagusia, Nafarroak eskola eta ikasketa jarduera guztiak itxiko dituela da, gutxienez 15 egunez. Horretaz gain, osasunbideko profesionalek iaz 383 eraso jasan zituztela jakinarazten du. Eta bestalde, Gürteleko buruak Juan Carlos lehenengoarekin kontua partekatu zuela ere jasotzen du azalean. Bukatzeko, Bruselak Greziako errefuxiatuei etxera itzul daitezen 2.000 euroko eskaintza egin diela ere nabarmentzen du Notiziasek. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Nafarroak ziklo guztietako 135.000 ikaslerentzako klaseak bertan behera utzi dituela dio titularrak. Argazkian, etxean geratzeko aholkuak juebintxoa ustu zuela irudikatzen du. Koronavirusa dela eta Kataluniak 70.000 pertsona baino gehiago konfinatzen dituela jakinarazten du. Baita, Irene Montero eta Santiago Abaskalek positiboa eman dutela ere. Bestalde, baina beti ere birusari lotuta, Burtsak bere historiako erorketarik handiena jasan duela dio, 14%. Eta bukatzeko, liga bertan behera gelditu dela. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusia, 100.000 ikasle etxera bidali dituztela da, osasun larrialdiaren aurrean. Koronavirusaren inguruko informazioaz gain, kronika bat ere iragartzen du Garak azalean, Zaldibarko zabortegiko katastrofeko erantzuleak nortzuk diren galdetuz. Bestalde, 3 erreportai ere iragartzen ditu, eta bukatzeko aditu transkripzioak egiteko eta azpitituetarako tresnaz mintzatzen da. Berriako azala ikustera pasako gara. Albiste nagusia ikastetxe guztiak itxiko dituztela da. Horretaz gain, Berria komunikabideak beste gaiei buruzko informazioak ere jasotzen ditu azalean. Zubietako errauste plantak probako saioetan agindutakoa baino gehiago kutsatu duela jakinarazten du alde batetik. Bestetik, Baionako aldaketei so daudela dio, eta Jean Rene Etxegarai Baionako hautagaiari elkarrizketa egiten diote egunkariaren ale honetan. Horretaz gain, Abanton alaba eta neskalaguna hiltzea egotzi dioten gizona polizia etxera eraman dutela aipatzen du. Bestalde, Zaldibarko zabortegiaren inguruko herrietan lanuzteak eta mobilizazioak egin dituztela nabarmentzen du, erantzukizun eske. Eta bukatzeko, Dolors Basa, Kataluniako Generalitateko lan kontseilari ohiaren hitzak ere jasotzen ditu azalean. Esanez, hauteskundeak aukera ona izango direla estrategia bateratu bat ezartzeko. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Nafarroako gobernuak ikastetxe guztiak ixteko agindu duela da albiste nagusia. Eta honekin lotuta, Nafarroan koronavirus kasuak 82 direla jakinarazten du, atzo goizean baina 19 gehiago. Bukatzeko, hipotekak kaltetutakoen plataformak testa funts putrearekin lortu den akordioa ez duela nahikotzat jo aipatzen du komunikabide honek. Esan bezala, Nafar gobernuak ikastetxe guztiak ixtea erabaki zuen atzo. Nafarroako lehendakari Maria Txiditek atzo arratsaldean jakinarazi zuen foru komunitateko ikastetxe guztien hezkuntza jarduera bertan behera utziko dela COVID-19 dela eta, haurreskoletatik hasi eta unibertsitateeraino. Nafarroako gobernuak hala dekretatuta gutxienez 2 astez, datorren astelehenetik aurrera, nahiz eta gaurtik aurrera gomendatzen den. Maria Txiditek, halaber, presentziazko prestakuntza etengo dela aipatu du, enplegurako lanbide heziketa, bai eta autonomoentzako, ekintzaileentzako eta gizarte ekonomiako entitateentzako prestakuntza ere ematen duten entitate publiko edo pribatu guztietan. Eta aurreratu zuen, bertan behera uzten direla espazio itxietan egiten diren jarduera kolektiboak, 1000 lagun baino gehiagokoak badira. 1000 pertsona baino gutxiagokoetan eren batera mugatu da edukiera. Neurri berriak iragarri ondoren, lehendakariak adierazi zuen badakidala eta gobernu osoak ere bai, oiz kanpoko egoera baten aurrean gaudela,
gure historia hurbilean ez ezaguna, administrazio gisa ahalegin bat eskatzen diguna, baina herritar guztiei ere ahalegin berezia eskatzen diena bai neurriak bai gomendioak betetzeko. Osasunaz ari garenean, ardura handiz jokatu behar dugu, eta jakin behar dugu osasun publikoa nafar bakoitzari dagokigula. Ildo horretatik, esan zuen, badakit kostako zaigula egoerara egokitzea, baina une bakoitzean behar bezala jokatu behar dugu. Horregatik, konpromisoa eta pazientzia eskatu ditu, eta nafar guztiei jakinarazi nahi izan die hartuko ditugun neurri guztiak osasuna bezalako ondasun preziatu batean pentsatu hartuko ditugula, eta jakina gure ekonomiari eta ekoizpen sektoreei irtenbideak emanez. Neurri horiek ez ezik, Europan eta munduan hartzen diren neurriek ere izan dezaketen eragina arintzeko. Ildo horretatik, adierazi zuen egoerari aurre egiteko neurriak 3 mailatan hartuko dituela Nafarroako gobernuak: osasuna, gizartea eta ekonomia. Bestalde, gomendio batzuk eman zituen Maria Txibitek, zehazki honako hauek: enpresei telelana egiteko eta familia eta lana uztartzeko ordutegi malgutasuna emateko. Pertsona guztiei beharrezkotzat jotzen ez diren bidaiak ekiditeko, eta adinekoi edo gaixotasun kronikoak dituztenei beren etxea edo egoitza uztea ekiditeko. Momentu honetan, Nafarroan 82 kasu positibo daude, eta horren harira Nafar gobernuak gomendio batzuk helarazi ditu. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Aipatutako guztia kontuan izan da, N121A eta PA30 errepideen segurtasunezak kaltetutako herrietako alkateek komunikatua kaleratu dute, igande honetan Uharten egitekoa zen manifestazioa bertan behera uztea erabaki dutela jakinaraziz. Manifestazioan N121A eta PA30 errepideen inguruko egoera jasanezina dela ulertzen duten herritarren ezinegona ikusarazi nahi zuten, eta errepide horiek behar bezalako bermerik ez duten bitartean premiazko neurriak aldarrikatu nahi zituzten, besteak beste, trafikoa desbideratzea ez jatorri ez helmuga ez duen salgaien nazioarteko garraiotik, arrisku indizeak murrizteko eta horrela bide horietako segurtasuna nabarmen hobetzeko. Baina orain, egoerak agintzen duela erabaki dute, eta lehentasunak beste batzuk direla. Hori dela eta, zuhurtasunez, hurrengo deialdi baterako data bat ez aurreratzea erabaki dute, baina data hori, zalantzarik gabe, bertaratutakoentzat arriskurik ez dagoenean izango dela azpimarratu nahi izan dute. Bukatzeko, pandemia honi aurre egiteko herritar guztien laguntza behar dela nabarmendu dute, eta guztion artean lortuko dugula baita ere N121A eta PA30 errepideetan arriskua ahalik eta gehien murriztea. Ikusitzagun gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, orduak pasa ahala, eguraldiak egonkortzera egingo du. Temperatura pixka bat gehiago jaitsiko da, eta balio altuenak 13-14 graduren azpitik geratuko dira. Gainera, ipar-ekialdeko haizea nagusituko da ia egun osoan. Hala ere, eguna hodei ugarirekin eta euri kontuekin hasiko dugu Kantauri isurialdean, baina goizean atertu egingo du. Arratsaldean, hodeiak gutxitu egingo dira eta iluntzerako ostarteak zabalduko dira. Ipar-ekialdean, arratsaldean giro nahiko goibelarekin jarraituko dute oraindik. Bihar, larunbatean, giro eguzkitsua nagusituko da eta temperaturak gorantz egingo du. Zerua hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da egun osoan. Goi-hodei batzuk agertuko dira soilik eta goizean goiz behe hodeien gune batzuk ipar-ekialdean.
Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, ekialdeko ukituarekin. Temperatura minimoak jaitsi egingo dira eta izotz txikia egin dezake Arabako eta Nafarroako zenbait lekutan. Alabaina, temperatura maksimoak gradu pare bat igoko dira. Goizean goiz, behe-lainoa sor daiteke. Bukatzeko, igandean, giro eguzkitsua egongo da goizean eta aldaketa zakarra arratsaldean. Goizean, eguzkitsu egongo da eta hegoaldeko haizea ibiliko da. Beraz, temperatura maksimoak 17-20 gradu arteko balioetara iritsiko dira. Aldiz, arratsaldean, fronte aktibo batek aldaketa asko eta zakarrak ekarriko dizkigu. Haizeak zakar egingo du mendebal ipar-mendebaldera. Hoztu eta euritara joko du. Iluntzetik aurrera, euria erruz egingo du eta baliteke trumoi ekaitzak izatea. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1781 martxoaren 13an, William Herschel zientzialariak Urano planeta aurkitu zuen baten. Gaurko egunez ere, baina 1925ean, Tennessee estatuko lege batek Darwinen eboluzioaren teoria irakastea galarazi zuen erlijioaren aurkakoa zela eta. Gainera, gaurkoa bezalako egun batean, baina 1986ean, Dunblaneko sarraskia gertatu zen. Thomas Watt Hamiltonek 16 haur eta heldu bat hil eta bere buruaz beste egin zuen. Eta bukatzeko, gaur bete dira 16 urte Espainiako polizia batek Angel Berrueta Donibane auzoko okina tiroz hil zuenetik. Imanol Ibero dugu orain hemen gurekin, bera Euskal Herriko nekazarien elkartasuneko Nafarroako lehendakaria da. Kaixo, Imanol. Kaixo. Moduz. Ongi, hementxe. Ongi esan dut, ez? Euskal Herriko nekazarien elkartasuna sindikatu bat da, ez? Bai, nekazal sindikatu bat. Nafarroako lehendakaria naiz ni, baina bai hori Euskal Herri mailan antolatuta gaude, orduan bez Nafarroako lehendakari hori. Eta gaur egun nolakoa da Nafarroako nekazari eta abeltzainen egoera? Nolakoa esango zenuke dela? Modu orokorrean ez da erresa definitzen, baino ona denik ezin dugu esan. Gabiltza transizio momentu batean eta transizio hori bi norabide nahiko argietara jo dezake. Bata, benetan iraunkorra den nekazaritza eredu, familiarteko eredu iraunkorrari babesa osoa eman eta gizartearekin batera auto hori egingo duen ildo bat eta horrekin itxaropentsua izan daiteke egoera. Eta bestetik, justo kontrako noranzkoan, industria eta merkatu globalaren baitako nekazaritza eredu intensifikatu, integratu eta burugabe baten norabidea eta beraz, bigarren ibilbide hori balatza eta ia distopikoa ere esan dezakegu izango dela. Baina, egunerokotasunean gabiltza landalan, bakoitza gure sektorean eta gure lanetik baduinki bizitzen saiatzen noski. Eta zerk baldintzatuko du egoera norabide batean edo bestean joatea? Oro har badira hainbat faktore nagusi hori baldintzatzen dutena, alde batetik administraziotik egiten diren planteamenduak, hemen hiru administrazio baldintzatzen dute nekazaritza antolaketaren proposamena edo, eta hiru horiek dira Europa, politika agraria komun deitzen diaguna edo PAK-arekin, nekazal politika bateratuarekin. Bigarrena da estatuan hartzen diren erabakiak eta hirugarrena hemen Nafarroako gobernuan hartzen diren erabakiak eta laugarren bat ere esango nuke udaletan ere hartzen diren erabakiak. Zentzu hortan badira eskala horietan lau eremu edo eta argi daukagu eremu horiek guztiak inplikatu behar direla benetako nekazaritza iraunkor eta tamaina txikiko baten alde. Honetaz aparte noski merkatu global neoliberal honetan ere jokatzea tokatzen zaigu, non
kontsumo ohiturak, kultura eta dena baldintzatzen digun merkatu global, komunikatibo baten baitan ere bizi gara, eta zentzu hortan ere aldaketak beharko dira eman, nolabait gizarteak erantzukizunez egoera erantzuteko, ez. Azkenean ari gara hitz egiten despopulazioaz, aldaketa klimatikoaz eta hainbat gai garrantzitsu gizartea osorik atravesatze dituztenak, eta nonbait horiei erantzuteko honen planteamendu honen alde egitea beharrezkoa deritzagu. Eta administrazioaz ari zarenean, ze neurri hartu beharko dituzkete? Neurri ekonomikoetaz ari zara? Bai, ere badira neurri ekonomikoak noski, azkenean gaurko nekazarien jasotze ditugun prezioak orokorrean paketik edo Europatik datozen diru laguntzari gabe ez liratezke errentagarriak izango, eta etxalde asko bizirauten dute diru laguntza horiei esker. Beraz, ekarpen ekonomiko bat egotea beharrezkoa, ze bestela ondorioa litzateke gure produktuen prezioetan, saltokietan, azoketan, produktu horien prezioak askoz garestiago izan beharko liratezkela gu bizitza erdiduin bat izan genezan. Orduan zentzu hortan diru ekarpen publikoak beharrezkoak ditugu, baino aldi berean badira bestelako neurriak hartu daitezkenak eta merkatuaren gaineko kontrolak adibidez, edo hemen Nafarroan aurreko urtean egin zen abeltzaintza ustiategiekin nonbait tamaina volumenaren muga bat, debekatu egin zen, abereak zituen edozein etxalderen tamaina kopuru batetik aurrera haztea. Orduan hor badira beste elementu batzuk, legalki legeak erabiliaz eta diru ekarpenik egin behar ez dena hori baldintzatzeko, eta gu sindikatutik ere proposatzen dugu tamaina horiek zergatik ez nekazal ustiategietan jartzea, eta modu hortan lurraren jabetzaren pilaketa orain ematen ari den prozeso bat dena, jabetza horren pilaketa hori geldiarazteko nekazal ustiategiei topeak esartzea. Beste hainbat modu ere badaude, adibidez nekazal protestekin agertu den prezio duinaren aldarrikapen hortan administraziotik egin zitekeen, ez da egiten, egin zitekeen kontratuak nekazariak eta industriak o distribuzioak dituzten kontratu horien kontrol efektibo bat eta hori egin zitekeen, ez da egiten. Eta hor badira hainbat elementu, ez dakit hemen Nafarroan salmenta zuzenaren legea ere dinamizatu daiteke, nekazari elaboratzaile eta salmenta zuzenaz euren produktua saltzen dutenei malgutzeko euren baldintzak eta hori ere egin daiteke Nafarroatik. Oso anitza da, ez da dena biru beharra, baizik eta baita hori borondate politikoaren kontua hortxe dago, eta oso modu zentralean gainera. Eta hemen, Nafarroan, azken boladan nekazaritza eta abeltzaintzaren inguruan gehien hitz egin den gaia edo esnearen industriarena izan da, ez, agian? Oro har, onda pixkate komunikabidetan, gu bintzat saiatu gara hor kokatzen, aurreko urtean sententzia oso latz bat agertu zalako eta nahiko agerian uzten duelako nola funtzionatu izan duten eta ziur asko nola funtzionatzen duten nekazariei produktuak erosten dizkiguten hainbat eta hainbat banatzaile eta enpresa. Eta zentzu hortan, duela aste batzuk sindikatutik salatu genuen publikoki nola esne sektoreko industria, sortze industria hundik, nola euren artean antolatuak ziren, estatu osoko merkatua banatzeko eta modu hortan abeltzainei ordaintzen zitzaien prezio, esnearen prezio hori baldintzatuz. Eta, hor, Comisión Nacional del Mercado y la Competencia, organismo publiko estatal bat,
eta eskumena duena gauzak esateko, esan zuen 8 enpresa horiek tartean Danone, Lactalis, Nestlé daudenak, 8 enpresa horiek nonbait kartel baten moduan, kartel drogarekin kokatzen dugu, ze da egitura erdi mafioso bat, eta kartel baten moduan jokatu zutela, hori merkatu hori banartzeko, eta modu hortan abeltzainei nahi zutena, eurek nahi zutena ordaintzeko. Eta sententzia hau, atera zenetik, hartu dira neurriak berriz hau ez gertatzeko? Ez zait esango nuke. Hartu dira neurriak la Comisión del Mercado de la Competencia izundu egin ditu enpresa hauek 80 milioi euroko isun batekin, horian neurritako bat, eta beste neurriak dira sindikatutik eta nekazal antolakundetik ari gara pixka talde batetik salatzen nola jokatu duten enpresa hauek, salaketa dator 2000 urtetik 2013 urtera bitarte. Esaten da, urte haietan enpresa horiek merkatua banatu eta modu hortan prezioa baldintzatu zutela. Eta hor, epe horietaz ari gara. Baina egia esan sententzia pasata gero, ez dago oraindik abeltzainei ordaintzen zaien prezioa oraindik ez aldatu. Naiz eta lehen egitura mafioso bat egon eta orain teorian ez legoke, baina berez merkatuaren banaketa berdin funtzionatzen ari da eta prezioa berez uste dugu merkatu libre batean ordaindu beharko zenaren azpitik dagoela gaur egun ere. Ze adibidez, Frantziarekin alderatuz 3 zentimo azpitik gabiltza litroko, eta aldiz gastutan edo kostutan antzera. Orduan, azken finean, enpresa hauek, eramaten dituzte irabaziak? Bai. Hori da kontua, azkenean ordaindu gabe utzitako hori enpresak euren irabazien zerrendetan pilatu dituzte, eta kriston dirutzaz ari gara. Adibidez, hori 3 zentimo litroko behi esne batek eman ditzazke egunean 40 litro esne, eta egon daitezke urte osoan ematen. Txalde ertain edo txiki batek 100 behi izan ditzazke, eta 13 urtez. Hori dena biderkatzen badu, ari gara kriston dirutzaz hitz egiten. Eta hau da industria horiek irabazi dutena, edo ordaintzeari usteagatik irabazi dutena, ez beraz, neurriak hartzen ez badira, naiz eta sententzia hori egon, egoerak berdin jarraituko du. Bai, baina zaila da, sententzia hori egonda, harrapatu dituzte oso modu zehatzean, ez dakiz egunetan, ez dakiz hoteletan, 8 enpresa hauek zeuden, akta hau jaso zuten, non erabakiak hartu zituzten, oso informazio harrapatu zitzaien, inspekzioa jaso zituzten, polizia sartu zen beraien egoitzetara eta harrapatu zuten hori. Baina hori gertatzerik, ziur asko, hori berriro egiten badute, aktak botako dituzte, bestelako neurriak hartuko dituzte hori gertatu ez dadin. Azkenean harrapatzea zaila da, eta gainera, esne sektorean hau gertatzen da, baina beste eremutan ziur asko ere, susmoa badago, ez dakit, konserberatan herriberan alako jokabideak ere gertatu daitezkela, eta hori, baina benetan zaila dena da hori frogatzea, eta orain dagoen bezala horren froga argi eta zehatzak edukitzea. Eta hartu daitezken neurriak, noski behar direla inspekzioak, eta berez, orain kadena alimentariaren legearekin pixkat Madrilen onartu den egin diren aldaketa batzuekin, berez proposatzen da nekazal produkturik ezingo dela saldu bere ekoizpen kostuaren azpitik. Beraz, hori kontratu bat egiterakoan zure ekoizpen kostua 33 zentimo baldin badira, ekoizpen kostu hortan noski jarri beharko dugu gure soldata ere, gure txitxilloak erosteko gaitasun hori, hori jarriko balitz eta gero kontratu hori industriarekin egingo bazen,
pues, bueno, modu hortan, naiz eta kartela egon, jasoko genuke gutxieneko bat, mereziko genuken gutxieneko bat. Baina gaur egun ez dago ez gutxieneko prezio hori sobera ongi definituta, eta ez dago ere kontratu horiek ikuskatuko duen teknikorik ez Nafarroan, ez estatu mailan ere. Eta Nafarroan dauden nekazarien kopurua jaisten ari da? Osea, joera nolakoa da? Bai, pues ikaragarri jaisten ari da. Bueno, esne sektoreko hor ere atera genuen pixkat informazioa, azkenean 90an 1.500 etxaldetan ari zen esnea ekoizten Nafarroan, eta gaur egun 150 bueltan gabiltza. Eta tartean gertatu da mafia honen jokabide guztia, eta hori da oso adibide garbia. Bestalde gainerako sektoretan egoera antzerakoa da, igual esne sektorean latzagoa izan daiteke, baina gainerako sektoretan nahiko latza ere. Daukagu sektore oso zaharkitua, profesionalen 50% 60 urteren bueltan dabil, eta ez dakit 30 urte azpitik ez dakit dagoen 1%, 2% olako zerbait, ez? Nekazari profesionalen 2%. Beraz, etorkizunera begira aurreikusten dugu jubilazioak gero eta modu azkarrago batean emango direla, eta aldiz inkorporazioak edo oso modu arin batean. Eta, hori da egoera modu datu gehiagirik eman gabe ez, baina kokatzen du 10 urteren bueltan, nolabait ataka horretan, lehen hasieran aipatu dugun ataka horretan, ez? Egiten dugu benetan nekazaritza txiki eta sustengarri bertatik bertara jokatuko duen nekazaritza baten alde, eta modu hortan gazte berrien inkorporazioa bermatzen dugu, edo egiten dugu bestea. Usten diogu nekazal lurrak industria handiek edo inbertsio funtsek erostea, eta modu industrial eta ekonomia logika batean ustiatuko diren lurrak uste ditugu sortzen, edo hori bestea. Txikitasunetik egiten dugu apostua benetan belaunaldi txandaketa orekatu bat gertatu dadin, baina eredu txiki baten baita. Eta zergatik uste duzu garrantzitsua dela eredu hori mantentzea? Jarraitutasuna ematea? Bai, azkenean hemen eta grebaren harira ere pixkat hor hitz egiten zen ez bizitza duinaren kontzeptua, eta pixka azkenean hor eremu guztietan bezala, feminismoan gertatzen den bezala, pentsioen logikan gertatzen den bezala, gizartean daude bi talka egiten dituzten bi proposamen. Bata da dirua bizitzaren erdigunean kokatzea, eta horren inguruan, hazkundearen inguruan, konzentrazioaren inguruan, efizientzia ekonomikoaren inguruan dena hor kokatzea, eta beste aldean dago bizitzari tokia emango dion sistema bat eraikitzea. Eta zentzu hortan, nekazaritza txikia, non elementu kolateralak, sortzen dituen elementu kolateralak denak positibak diren, bai inguru giroaren ikuspegi eta kudeaketatik, bai elikagai osasuntsuen sorkuntzatik, bai herrietan bizitza mantentzearen ikuspegitik eta kultura herritar hori mantentzearen ikuspegitik, behar dugu, ez? Baina aldiz, jarraitzen badugu egiten, autua, dirua, haustkundea, krezimiento, esportazionismoa eta ezakizer, joango gara bestaldera. Baina gu sinistuta gaude eta uste dugu gizartea ere, benetan, eztabaida sakon bat emango bazen, argi eta garbi txikitasun eta eredu iraunkor baten alde egingo zukela. Eta, egoera norantz doan ikusi bitartean, ze asmo duzue edo ezakit nekazariek, zer egin beharko lukete haien alde egiteko edo? Pixka bat eta argi defendatzen dugu pixkat bertakotasunera jo behar dugula, eta bertakotasun horrera jotzera gure produktuak bertatik bertara saltzeko pausoak eman behar ditugula, esan bezala
zakit, guztioi ezagunak egingo zaizkigu, Nafarroa hasi da, euren nekazaleko izpena ez daki zenbat esportatu dugu, ze ongi, ze pozik gauden denak txoratzen, ez, halako titularrekin. Bestelako titularrak eraiki, ez, eta esaten hasi jan dugula gure ekoizpenaren ez daki zenbat, eta hurrengo urtean jango dugula gehiago. Eta zentzu hortan, nekazari eta abeltzainok apustua egin behar dugu bertakotasun horren alde, baino baita ere gizartearekin batera izan behar du. Bai, alde batetik, gertu edo hurbileneko eremu horietan topatzeko, adibidez azoketan, baina baita saltoki txikitan, harategietan, non gure produktua modu erresago batean identifikatu daiteken eta konfiantzazko eremu horietan, bertan topo egiteak gizartea eta ekoizleok, ez? Eta gero etiketekin eta ziur asko egin beharko dira beste neurri batzuk hartu, gauzak direla argi ikusi dadin eta jendea ez dezagun engainatu. Pixka bat, igual ohiturak aldatzea ere, ez da kontua? Bai, azkenean hortik ere badator. Supermerkatuen logika badakigu ze eskutan gelditzen denez. Badoa. Baina badaude alternatibak, ez? Esaten duzun bezala, badago beste modu bat? Bai, gu sindikatuan Bizilur ekoizleen talde bat ere badaukagu bertan, non ekoizleak antolatzen dira 3 hilabetero, Carlos III egiten dugu gure azokatxoa, eta gero sindikatu egoitzan badago ere kontsumo elkarte bat antolatuta, gero dago geltoki bezalako eremu bat, non eko merkatuak hasi diren duela gutxi ere, hor hilabetero egingo dira, eta ari dira sortzen ekoalde bezalako erraminta bat sortu zen ekoizle txikion produktuak Nafarroako eta Euskal Herriko ere saltoki txikitara eramateko, eta baditugu ere kalidade markak defendatzen dutela produktua bertakoa dela, izan Nafarroako aratxea o arkumearekin ere, horiek ere kontuan izan beharreko kontsumitzailea jakin beharko luke zer dagoen horren atzean ere. Eta badira hainbat elementu, baino diruaz aparte atentzio pixka bat ere jarri behar dio, jaten dugunari azkenean kriston ondorioak dituelako atzean. Gure esku dago ez, guztion esku azken finean. Bai, jakin gabe politikak ere gizarte honen antolakuntzan baduela zer esan bai. Eskerrik asko, Imanol, hona etortzeagatik, guzti hau kontatzera, eta ea egoera hobetu zoan, Hala beharko du, bestela lurra gure tokian jarriko gaitu. Mi esker. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Mi esker. Eta orain, Beietz musika taldeko Iart, abeslaria etorri da hemen gurekin hitz egitera. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Zu Beietz taldeko kidea zara, Bai, hala da, bai. Bai, abeslaria naiz eta hori orain ari gara gure, duela gutxi argitaratu genen diskoren aurkezpenak egiten eta, onbidatu gaituzu eta hementxe gaude. Eta nola sortu zen Beietz taldea? Begira, Beietz oso modu, beti esaten dugun modu naturalean sortu zela eta hala da ez, gu aurretik ere, musikan ibilia gara beste talde batzuetan etola, eta geneukan pixkat aparkatua bezala musikaren mundua, beste zeregin batzuetan eta murgilduta genden, eta gu Arbizukoa gara edo Arbizun bizi gara, gehienok badugu harreman bat Arbizu herriarekin hemen Nafarroan bertan, eta urtero bertako herriko jaietan, San Juanetan egiten da bertako musikariekin kontzertu bat, hau da musikari bakoitzak. Nor dago prest jotzeko plazan alako egunetan eta ateratzen da eta bakoitzak bere. Eta horietako baten duela, 2 urte, ez dakit, taldea gaztea da, gu ez hainbeste, baina taldea bai. Alako batean elkartu ginen, jende batzuk, eta 3-4 bat kantu eskaini genituen eta oso gustura gelditu ginen Maitzarekin, momentu horretan oraindik bertsio batzuk egin genituen, eta gustora gendenez, bai ensaiatzen eta bai kontzertu ematen ere ongi gustora sentitu ginenez, erabaki genuen jarraitzea.
Eta laxi gertatu zen. Bai, Orduan, kasagatik ez jarraituko dugu, eta hasi ginen ja kantu propioak egiten, eta hola, ezer forzatu gabe hortik, hori izan zen abia puntua, eta hortik ja kantu propio, ja diskoa, kontzertuak eta bestelakoak. Ja, beste guztia etorri da. Bai. Eta bertsio horiek egin zen dituztenean, hor ja, bueno, orain egiten duzu ez zelta estiloko musika, ez? Bai. Eta hor ja hasi zineten estilo hori lantzen? Ez hain beste doinu batzu ziren, egia esateko, enaiz akordatu ere egiten, ze bertsio, ze abesti egin genituen hasiera horretan, baina egia da, dagoeneko, genituela momentu horretan ere orain ditugun instrumentoak. Orduan, instrumentoak asko markatzen dute ondorengo aire hori edo melodia horiek zer ekartzen dizuten gogora, ez? Noski, txirula, biolina eta trikitixa eta izanik, ja horrek aire zelta bat bai ematen ziola, naiz eta ez izan erabat melodia zelta. Eta orduan gero erabaki zenuten ja estilo hortatik. Hori da, instrumento horiek genituenez gustatzen zitzaigun ez estilo esan genuen jorratu dezagun pixka bat hori, eta gero bai saiatu gara bai melodia zeltak, baina bai beste erritmo batzuk ere gustatzen zitzaizkigun, eta erritmo horiekin nahastea, bai? Orduan, horregatik jarri diogu zeltik parranda, guk asmatutako zerbait da, baina bada, doinu zelti horrek alde batetiz fusionatzen ditugu erritmo desberdinekin, rock erritmoekin dela, edo gogorragoekin, eta baita musika jamaikarrean ere bai hortxe sartu gara, eska edo reggae doinuak ere jorratu izan ditugu, baina beti ere ditugun instrumentuak kontuan hartuz, melodia zeltia roiek ekartzen dituzte gogora. Orduan ez izkiozue ateak itxi? Ez herri, ateatzen dena, eta bai zeltiarra dela, baina ez gara ez zeltiar purua, ateatzen dena, guk egiten dugu fusio bat, gustatzen zaiguna, eta guri gustatu eta jendeari gustatzen baldin bazaio, asko zobeto. Eta letrak sortzeko orduan nola egiten duzu? Normalean, letra oinarri bat jartzeko abesti bati, lehenko eta behin abestia daukagu oinarritxo bat, edo estribillo bat, edo akorde batzuk, eta airea entzunik, eta zer ritmo den, eta melodia nolakoa den, erritmo edo abesti honi, igual dagokio letra bat edo bestea, eta horren gainean eraikitzen dugun esateko letra hori. Eta ze gai jorratzen dituzue horrela bereziki edo? Denetarik dago. Denetarik, baina batez ere saiatzen naiz hitzen edertasuna bilatzen, ez? Hitzak politak izan daitezen, edo poesia bilatzen, ez? Mezuak transmititzen diren bitartean, bai? Horregatik, gure ingurunearekin zerikusia duten letra, badago bat errefuxiatuei buruz, emakumeek bizi dugun egoerari buruz, eta beste hainbat gai sozialak esan dezagun, baina ez modu zuzenegian, ez dakit nola esan, bai, hitzen edertasun horrekin jantziz edo josiz. Orduan pixkat ere igual interpretaziorako irekiago? Hori da, batzuetan esaten dugu bigarren irakurketa bat, akaso behar dutela, erabat ulertzeko zertaz ari garen, edo izan daiteke ere, bakoitzak bere interpretazio eman diezaioke, batzuetan izan dezakete, ez bada abesti bat galderak izenekoa, zein beharrezkoa diren galderak ez aurrera egiteko, baina hori bakoitzak eta entzuten duenak igual lotu dezak ere bai, berari iradokitzen dionarekin, edo. Eta pasaren urtean, EP bat egin zenuten, 3 kantukoa uste? 3 abesti, bai. Eta urten ja diska? Bai, hori iaz, egia esateko nahiko nahastuta nabil datakin, nik uste 2018an, okerrez banaiz, izan zen, duela urte terdi, izan zen hori ekainean, 2018an, 3 abesti grabatu genituen, baina, oraindik prestatu gabe genituen besteak, taldea berez, 2018ko urtarrilean sortu genuen. Beraz, ekainean 3 abesti horiek argitaratu genituen, eta hortan lanean buru belarri sartu ginen, eta urte bete ondoren dagoeneko diskoa osorik grabatu genuen.
eta diskoa atera da duela 3 bat hilabete, nik uste dut azaroan edo izan zela, 14 kantuz osatutakoa, eta erraietatik izenekoa. Eta momentuz nolako harrera ari da izaten? Ba, pozik gaude, kontzertuak ere ari ateatzen, ari dira mugitzen, baina gertatzen da, gaur egun grabatzea asko erreztu zaigula taldeei. Orduan, guretzat erraza den bezala, beste batzuentzat ere, beraz, talde mordoa, talde pila bat da. Orduan, oso zaila da pixka destakatzea edo pixka burateatzea. Orduan, bai, gu pozik gaude, harrerarekin, baina, bueno, pixka gehiago eta horregatik egiten dugu publizitatea, promozioa, diskoaren ingurukoa, hortik kontzertuak eta atera daitezen, ez? Benetan dela guk nahi duguna. Eta orain, horrela gertuen dituzuen kontzertuak, zeintzuk dira? Bai, hemendik gutxira, birusak usten baldin badigu behintzat. Bai, ez da, jakin. Oso zein gauza gerta liteke, momentu batetik bestera aldetzen baitira. Albisteak eta olakoak. Baina bai, daukagu kontzertu bat, martxoaren bukaeran 28 uste dut larun bata tokatzen dela, eta Leitzan, Dorrean, joko dugu eta aurkeztuko dugu erraietatik gure diskoa, eta apirilean, maiatzean eta baita ekainean ere bai izango dugu aukera Iruñerrian jotzeko. Beraz, interesa duenari adi ondadila gu publikatzen eta argitaratzen joanen gara gure sare sozialetan, bai gure Instagramean, bai Facebookean, eta bai da, horietan batez ere, kontzertuen datak eta, baina orain urrengoa, hemendik gutxira duguna, izanen da hori Leitzekoa. Eta zuek ikustera joaten den jendea, ze sentsazioarekin gelditzen da edo? Bueno, ikuste ona, baina beraiek galdetu beharko litzaieke. Gu behintzat oso pozik gelditzen gara kontzertuen ondoren da jendearen erantzunarekin, baina egia da oraindik talde gaztea garela, lehen esan dudan hau ez, baina taldea bai, orduan ez gara ezagunegiak, orduan jendea pixka bat horrela hasieran gelditzen da, pixka bat begiratzen, ez etara datu zer egingo dute, zer ekarriko digute, ez? Eta gelditzen da, hola, ezakite... Esperoan bezala, eh? Esperoan, espektatiban, aber ze egin dezakegon, baina bai, adibidez, azkeneko kontzertuetakoa egin duguna, zehatzuk ere egin ditugu tartean, baina adibidez, zentralen diskoaren aurkezpena egin genuen, hori ja duela hilabete batzuk izan zen, ez dakit azaro bukaeran edo abenduan izan zen, eta jendea, alaixez egon, ui, eta horiek zein dira. Eta gero bukaeran ikusten duzu jendea hola animatuta, eta dantzatzen, eta hola, eta esateko oso pozgarria da hori ikustea. Azken finean zuk esan duzu, nola esan duzu? Celta parranda. Celtic parranda. Bai, Celtic hori, doinuengatik esan dizut, eta parranda hori azkenean erritmoak didelako, oso dantzagarriak eta festarako eta parrandarako girokoak didelako, ez? Horregatik Celtic parranda abizen hori esmatu dio. Denain jendea mugiaraztea oso erresa ere ez da, ez? Bai, gehiago Euskal Herrian. Baina, nik uste dut, azkenean gu ere saiatzen gara, azkenean zuk nahi bari maduzu jendea mugitzea edo, zure bai mugitu bartzera, eta nik uste dut alde horretatik ere eskaintzen dugula zuzeneko bat mugitua, bizia, eta gauk ere saltza pixka bat jartzen diogu, ez? Eta baduzue talderen bat inspirazio bezala hartzen duzuen? Bueno, inspirazio bestenik entzuten dut denetarik, ez? Baina bai badaudela nazioarteko talde batzuk adibidez Flogging Molly edo The Pogues, nahiko ezaguna egin zen garai batean hemen Euskal Herrian. Talde horiek, Dropkick Murphys eta horiek gustatzen zaizkigu, ez? Eta bai izan litezkela horiek erreferentzia. Eta ze publiko motarentzat da musika? Adin guztietako jendea, estilo guztietakoa? Gustatzen zaionarentzat, baina bai, azkenean argi dago musika gehien kontsumitzen duen jendea jende gaztea dela, ez? Orduan, baina jende gazteari akaso doinu gogorragoak edo gustatzen zaizkio? Pues ez dakigu. Guk egiten dugu musika eta hori gustatzen zaion, horreinik ez dakigu oso, ez dakigu oso argi, ez dakite publiko zehatz bat badaukagun edo ez, egiten ari gara, publikoa edo audientzia egiten ari gara horreinik. Eta asmoa duzue jarraitzeko abestiak sortzen eta agian...
etorkizunera begira? Bai, jarraitzen dugu sortzen, baditu, hau atera berri eta ja abesti berriekin hortxe ari gara lanean, orduan, nik uste dut parratu izanen dugula. Beste diskaren bat ere etorriko da? Nik uste dut, baietz, etor daitekela. Gure egoera pertsonak ere, bakoitza badugu gure, ez gara hemendik biziko bagina esango nizuke bai egingo dugu disko bat ziurtatu, baina bakoitza badugu gure zereginak, lanak, familiak eta gauzak, eta ez da erraixa dena konpaginatzea, baina asmoa bai noski. Orduan gustora bazabiltzate, seguru hori ere transmititzen dela, eta... Bai, nik uste baietz, gustora bai, eta proiektuarekin ilusionatuta gaude. Eta etorkizunak zer ekarriko duen, auskalo, ez dakigu, baina irekita gaude momentuz. Eta galdera bat, taldearen izena, nondik dator? Bai, badagu lehen aipatu dizudan bezala, denak edo Arbizun bizi gara, edo Arbizun bizi baina ondoko herrian, edo kanpotik etorri Arbizura bizitzera, bai, harreman hori daukagu. Eta Arbizun normalean, bai, ez dugu esaten, behi esaten dugu, eta behietz ere, hortik dator, nahi genuen azkenean, Arbizu zentroa izanik bertako hitz bat, eta laxe atea zitzaigun, behietz gainea, esklamazio, harridura ikur horrekin, esaten bezala, baietz aurrera jarraitu, baietz egin, eta baietz, da gauza positibo bat bezala, ikusi genuen eta hortik dator. Baietz beharrean, behietz Arbizuko euskera. Orduan, Arbizuko erritmo zeltak, ez? Bai, izan daitezke, sakanako erritmo zeltak. Eskerrik asko, ona etortzea Zuei, gonbidapenagatik. Jende animatu dadila, ez? Entzutera eta zuen kontzertuetara hurbiltzera. Hori da, jendeari YouTubeen daukagu, doan entzuteko, erosi nahi bali badute diskoa, gu prest, saltzeko, adibidez Karrikiriren bitartez saltzen dugu, baina guri e-maila idatzita ere, bidaliko genuke diskoa, bai? Baina, doan entzuteko aukera ere badago 3 plataformen bitartez. YouTubeen diskoa osorik dago, Spotifyn ere bai hortxe daukazue, eta baita badok atarian. Beraz, 3 aukera hori dituzue, eta taldeari buruzko informazioa jarraitzeko gure Instagram eta Facebookeko atariak edo portaloiek ditugu. Beraz, ez dago galtzerik. Eskerrik asko. Eta primeran, joan dadila guztia. Eskerrik asko zuei. Eta orain, saioarekin bukatzeko, Behietz taldearen bideoklipa jarriko dizuegu. Mila esker, hor egoteagatik, eta bihar arte.